Novelaren harira sartu baino lehen horrela pare bat, ohar edo egingo nituzke sarrera modura. Gai nagusia da imitazioarena, imitazioa bizkat zabalago esan da, bizkat ereduaren eta estilo propioaren arteko gatazka, harreman, kompleju, en fin, sokatira hori, da gai bat sortzaileen artean kezka bat sortzen duena, edo kezka dana. Sortzaile esatean dut, bakarrik literatura esaten, ezik musikan, bereziki pinturan, arkitekturan, edo sola izan berdin da gai bat izkan muinean dagoena. Eskatzen digutenean, sortzaile baten irudia egiteko edo irudikatzeko beti imaginatzen dugu tipo bat, eserita, horrialde zuri baten aurrean, beti horrialde zuri agertzen da, eta gora begira, segura begira dago inspirazioaren zai, eta inspirazioa torri arte ez du zer egiten. Gauzak ez dira horrela gertatzen, beti eredu batekin borrokan sortzen da normalean, eredu bat parodiatuz, karikaturak eginez, eredu batekin jolas eginez, eta oso gutxitan edo tarteka, zorionez tarteka, baina ez askotan egoten da norbere ez dakit horrela sormenaren jario erraz eta miragarri hori, ez? Eta egia da horri eskerrak jarraitzen dugula idazten edo imaginatuz edo pensatuz, bihar izango da, etzi izango da, berriro ere lortuko dut mirari horren lekuko izatea, baina zoritxarrez lana beti tradizio baten gainean eredu batekin egiten da. Normalean, ereduarekiko atxikimentu gehiagizko hau edo lilura hauek edo identifikazio handi hauek nerabezaroan izaten dira, gaztetan. Gertatzen da, gero ere ematen diala eta behar bada esan duzu, nerabezaroak ere batzutan asko luzatzen dalako eta 80 urte arte erizi daiteke dago, ez? Baina ematen dira helduak eranean ere. Eta pixkat novelanen jatorria hor dago neure gertakari bat, episodio bat, nik hola 2 urteko olako idilio moduko bat bizi izan nuen Fritzekin, aurretik beste fikazio batzuk egin dituen, baina tipo honekin bueltaka ez nintzen hortik ateratzen da. Hori novelan mendekotasun horren berri eta mendekotasun hori nahiko ondo, nik uste dut, ondo. Entzat luze, deskribituta dagoela. Orduan, hori da jatorria, nik Fritzekin izan duen harreman hori, Fritz hiltzan orain dela 20 urte, nire ama hiltzan egun berean, eta gogoratzen naiz hurrengo egunean ni hiletarako prestatzen ari nintzala Juan Luis Zabalak eta Juan Luis Zabalak deitu zidala. Badaki Juan Mari Irigoyen prensarrokoan ere Juan Luis Zabalak agertu zala, baina, kasu honetan ez dauka lotura, liburu honekin lotura hain zuzenik. Deitu zidan da esan nian, ezin nuela, hiletara joan behar nuela, eta bai arratsalde hortan eta ondoko egunetan da, ez dakit, buelta asko eman dizkion bi heriotz horiek, nigan bazutelako, izan zutelako, eragin, umezur sentimentu bat edo utzi ziatelako. Hori da horrela novelaren gai nagusia, lau imitazio daude novela honetan. Lehenengoa, hola txiste bat bezala da, gauza harin bat, txistean alabak esan zian, hau txiste bada, txiste bada. Da gauza grazioso bat, horrela sarrera moduan edo gauza harin bat. Bertrand Moran izeneko ingenieri bat, Montpellierrekoa, etxan literatuen historiara pasako, eta inungo historiara pasako, baldin eta François Truffaut pelikula bat egin ez badu bere kasuarekin, eta zan emakumeak maite zituen gizona edo. Eta nunbait gizona hori hiltzanean, sekulako emakume pila juntzan hiletara, eta gizonezko bakar bat ere ez. Eta ez dakit, iruditu zitzaidan Nikola 15 urte, 18rekin edo, nuen bizitzari buruzko ikuspegilea nahiko ondo egiten zuela gizon honen kasuak, eta egiten dut horrelako parodia moduko bat, gizon honen parodia bat, eta karo, oso emaitza, ikusiko duzuen bezala oso emaitza gutxirekin edo parregarrilekin. Berak emakumeak erraz konpizatzen zituen bezala,
nire protagonista honek ez duelako fundamentuzko ezer egiten. Badago bigarren imitazio bat da Dostoievskiren bizitzako biografiako pasarte oso poli batean oinarrituta dago. Gertatzen da, lehen esan dugun zela, sormenak ere ez du beti ondo funtzionatzen, eta da imitaziorik traketxena edo horrela, ez dakit nola esan, bukatzen da Borgesen ikui famatu baten interpretazio batekin, eta pixkat, nik azken bolarantan nabil literatura solemnearen kontra edo literatura handi usteko horren kontra edo literatura pixu horren eta justu pekatu hortan erortzen den zatila da. Nik uste dut bakarra zatila da. Hirugarrena da niretzako borobilena, da pixkat autore diferentea daude Itzalean, Lebrero, Ribeiro, Bartesen gauza batzuk ere bai, baina hasi eta buka, ikusten neuri iruditzen zait, neure eskua ikusten dela, edo neure estilo propio bat, ez da erreza kontatzen pixkat. Baina, bueno, nik uste oso politia da. Dago laugarren hori, Fritzi buruzkoa. Fritzen historiantan imitazioa da gai nagusia, norbaitek pensatuko du tituloa alemanez, pixkat, kantea ematen ote duen, justifikatuta dago, porque nik narrazioaren barruan intentatzen dut Fritzi imitatuz novela bat egitea, baina publikatzen ez ausartzen, lagun batek itzuli eta bere etxera jun Zuritzen eta usten diat, usoian. Eta, alemanez, titulo hori du. Horrek ere badauka, nik gogoratzen naiz Fritzekin ekin nuen zea hortan, Bolara fuerte hortan, Zuritzen egon nintzala behin, bueltak eta bueltak etxean, nota bat, banekien nintzala inoiz ausartuko timbrea jota esatea ditu zurekin bileratuta nago, baina nota bat utzi nahi nio, baina nintzen ausartu lotxatilea daukagun zea hori ez, gero damutzen zea, eta bizkat novela honetan, bueltatzen diot fikzioan, utzi ez nion notaren zea ez. Imitazio honek badauka, imitazio da, laugarren hau da novelaren erdila edo, normala da tituloa bere izatea, eta badauka bigarren gai bat eta da pizkat bikote modernoetan, o gizaki modernoan, hobeto, pizkat bikote bizitzari diogun bildurra, izua, horri izpila bat erabiltzen da, klaustrofobia erabiltzen da. Kontua da, horrela pizkat modu grafikoan esateko, matrimonio poe bat ikusi eta iez korrik alde egiteko gogo hori, ez. Nikola inguruko eta kontatu diodanean sentimentu edo bildurronen berri danak parre izan didate, eta esaten didate hori pose literario badala. Eta ez dut uste ala da, nik uste dut agertzen dala literaturan, eta hor intento bat egiten dut horren bila, ez. Kafkaren historia bat agertzen da, Frisbera, horrela dozena bat autore daude historia honen inguruan. Nik proposamen bezala edo narratzaileak egiten du bigamia erabiltzen du. Parejaren bildurraren zean, bi emakumerekin bizi da, azkenetan batekin, azte buruan bestekin. Hombre, badakit gaur egun bigamiaren historia bizka zaharkitu edo formula daukala horrela kutsu zahar bat, baina, bueno, formula berriagoak erabiltzeko ere gure edadearekin ez naiz ni horrela kapaz sentitzen edo ez zaila egiten zait. Badakit orain formula askoz ere sekuentzi laburreko harreman zea diala, maitasun harremana diala eta gero eta soltero gehiago dago, formula horien bidez, ere zuen guztia. Baina, bueno, hau klasikoa da bigamia, eta tipoa oso ondo modulatzen da, bukaeran geizki.